Egia esan atsegina zait, gaurko jardunaldi honen hasieran parte hartzea. Eta atsegina zait, bereziki jorratzen den gaiak berebiziko garrantzia duelako, behintzat Donostiako udadak euskara normaltzeko egiten duen apustu horretan dagoen zutabe nagusienetako batekin, hain zuzen ere, nik esango nuke erakunde guztiak partekatzen dugun apustua dela erabilera sustatzearena, eta bertan hori da, behintzat hori da, Donostiako udadak momentu honetan onartu berri duen euskararen plan berrian jasotzen den helburu nagusia. Ikasi dugu azken urte hauetan egindako ibilbide honetan, hori egiterako orduan elkardana dela, seguru aski, hitz beharrezkoena, eta esparru pribatuarekin elkardana bereziki da landu beharreko esparru nagusia. Gune gehiago eman nahi baldin badizkiogu euskarari, gune horiek sortzen lagundu behar dugu eta bultzatzen lagundu behar dugu. Donostiako udadak urteak daramazki, sektore ezberdinekin lanean, kirol arloarekin, baita ere merkataritzarekin edo baita ere ostalaritzarekin hainbat ekimen sustatuz, bertan eskaintzen diran zerbitzuek ere euskara presente izan dezaten, eta modu horretan gune edo esparru horietan ere euskararen erabilera bultzatu edo zabaltzeko asmoarekin. Kirol arloan adibidez, gazteenekin ematen diran entrenamentuetan, euskarazko entrenatzaileek euskaraz egiteko apustua egin zuten eta Donostiako udaletxearekin konpromiso hori hartu. Merkataritzan lehen hitza ere euskaraz emateko ekimena martxan jarri genuen, eta ostalaritzan, egun gogorrak bizi dituen sektore horretan, baita ere bertan lanean dihardutenei gutxieneko hizkuntza baliabide batzuk eskaintzeko ekimena jarri genuen martxan, bertara etortzen diran bezeroak euskaraz hartatu ahal izateko. Adibide xumeak dira, baino nire ustez hurrengo urteetan benetan euskararen erabilera bultzatu nahi baldin badugu, beharrezkoa diren ekimenen adibide dira guk abian jarritakoak eta hurrengo urteetan ere areagotzen joateko daukagu asmoa dauzkagunak. Beraz, eskerrik asko berriro ere hemen izateko aukera emateagatik, eta jakin dezazuela gaurko jardunaldi honetan ematen diren gogoetak eta baita ere sortu daitezkeen ideiak gogoz hartuko ditugu da gure etorkizuneko ibilbidean.